Joan den astean eta D2030 ekimenak deituta, hainbat herritar eta eragile elkartu ziren Bergarako Irizar jauregian. Debagoieneko transizio energetikoaz jarduteko elkartu ziren, izan ere D2030 barruan eraginez piztu proposamenaren inguruan aritu ziren. Era honetako eskualdeko 3. topaketa izan da honakoa eta besteak beste Tecnalia enpresak egindako txosten baten berri eman zuten Debagoieneko diagnostiko energetikoa jasotzen duena hain zuzen ere. Elena Errarte eta Aritze Ameztegi dira gaur gurean. Ongi etorri biei. Tira, hasteko eta behin, Elena, zuretzako lehenengo galdera, sarri aipatu izan dugu, baina kaso komeni da berriro ere gogoraraztea, zer den D2030 ekimena? D2030 ekimena da, eskualdeko lankidetza sare bat, eskualdeko arlo desberdinetako eragileek elkarlanien jarri gure dituena, eskualdearen garapen iraunkorra sustatzeko helburuakin. Orduen, 3 ezaugarri sintetikoki izan da, 3 ezaugarri da eskualde mailako ekimen bat, garapen iraunkorra dauken eredu batera transitetan lagundu nahi dotzana eskualdeari, eta orduen, transizio sozioekologikoa sustatzen ari gare arlo desberdinetan horretarako, eta gero gako importantiena izango litzake lankidetza. Guretako garapen iraunkorrerako egin beharko transizio horretan, maksima bada, ezinbestekue da, inplikatzea arlo desberdinetako eragile. Eragile publikoak alde batetik, enpresa beste alde batetik, hezkuntza eragileak, diela eskolak eta baita unibertsitatea, ikerketa eremuko eragileak, eta baita, igual, izaera komunitarioa daukien bestelako askotarako eragileak eta herritarrak eurak baita. Eta hain zuzen ere, Aritz, lan lerroetako bat transizio energetikoa da, fokoa jarri duzue hor, uste dute aurreko asteko saioko fokoa hain zuzen ere hori zala, zergatik transizio energetikoa? Aldaketa klimatikoa gelditzeko ezinbestekoa transizio energetikoa gertatzea, bata besteak gabe ezin deman. Orduan, Helenak esan duen bezala klimatikoki neutroa nahi balin badegu eskualde bat, ezinbestean eman behar den zerbait da. Eta zer eman du estrategia horrek eta zein puntutan dago? Aurreneko fasea bukatutzat eman dugu, proiektuak bukatuta edo hurrengo hilabetetan bukatuko dira. Lehenbiziko ideia edo asmoa bazan baldintzak sortzen hastea, aurreneko urratsak ematea, eta hola zenbaki portoloretara baldin bagoaz, esan behar da, 60 eragile baino gehiago parte hartu dutela honetan, udaletxe guztiekin egin ditugu proiektuak, garapen agentziarekin egin ditugu proiektuak, 12 ikastetxek parte hartu dute ikastetxekin egin dugun proiektuan, 3 kooperatiba sortu dira komunitate energetikoaren ideiaren inguruan, beste 3 taldea idea eskualdean aztertzenea urratsa ematen duten edo ez komunitate energetikoa sortzeko, eta autokontsumo partekatua izango litzateken ideiatik 200 bat familik ere autokonsumitzen edo autokonsumitzeko aurreko fasean daude, instalazioa jartzea eta ondo. Orain dela 2 urte espero genuen, baina arrakasta gehiago. Dezente gehiago. Energia komunitateak aipatu ditu Aritzek, Elena, eta energia berriztagarriak ere hor daude, horiek izango dira akaso gakoak transizio energiko honetan? Seguruti transizio energetikoek behiko ditu gako asko eta gako horiek eta beste asko baita. Igual aipatu ez duzun beste bat lehenengoko lerrora ekartzearen murrizketarekin lotuta. Transizio energetikoen erabiltzen dugun energia murriztia da lehenengoko erronka eta lehenengo afrontau biherreko etxeko lana. Energia onena da erabiliko ez dugun hori. Orden hori alde batera ekarritxa, gero noski erabiliko dugun energia hori berriztagarri izatea da bigarren urratsa. Eta berriztagarria izateko, momentu honetan, baliabideak, instalazioak eta hildo diferentiak jorratu biko di. Eta gainera, energia berriztagarri hori tokikoa bada eta bertako eragile eta txarren jabetzakoa bada, alegia ez. Gaur egun ez bezala, etorkizuneko eredu energetiko horren baliabideen inguruko erabakimen hemen egotia importanti izango da, Hori ez bakarrik berriztagarria, baizik eta eredu, tokiko eredu bat, eredu askoz demokratiko bat eta izatea importantia da. Eta gero, azkenin komunitate energetikoek badie zentzu horretan, ekimenero eragile importantiek, azkenin transizio energetikoa bai deun nolabait lotuta gizartearen esparro guztiekin, eragile mota guztiekin eta baina bai behar die segurutik sortu komunitatean
bai, energia eredu hori eraldatzie misino bezala eukiko dauen eragile, bai? Gaur-gaurkoz bakeu, industria eukiko dituela bere etxeko lanak, udaletxeak baita hainbat laguntza ero errastzaile rol beteilekie, baina igual berariaz ez da dio, ero ez da egon oinarte, sujeto bat, bere helburu zentrala hori izen dana. Eta orduan ikuste dut, zentzu horretan transizio energetiko hori gertatu den, eta gainera, bereziki herritarren beharrak oinarrikiko dituen proiektu horri bultzaketako beharko ditugun sujeto komunitario berrixak. Beste garai batzuetan, beste gizarte erronka batzu erantzuteko, euskararen bizi berritzerako euskal elkarteak sortu ziren bezala, hezkuntza euskaldun baterako ikastolak eta abar, gaur eguneko erronka nagusi bada energiarena, orduan behar ditugu sujeto komunitarioak sortu, erronka hori bultzaketia helburu eukiko daudenak. Ari gara ikusten irudiak, aurreko astean egindako topaketa horretakoak, eta hor ikusi ditut alkateren bat edo beste, komunitate energetikoetako ordezkariak, bestelako eragileak, herritarrak. Zergatik da garrantzitsua, Aritz, hainbat eragile eta herritarren arteko hartu eman hori? Transizio energetikoa ez dugu ingo gizartearen 1% bakarrik. Gizartearen gehiengoa behar da honetan. Orduan, ezinbestean elkarlanerako guneak behar dira, elkarri entzuteko guneak, eta iruditzen zaigu horrelako guneak ugaritu egin behar diala eta sustatu egin behar diala. Batez ere horregatik, edo elkarlanean gertatzen dago edo ez da gertatuko. Zalantzarik gabe. Eta etorrita, aurkeztu duzuen txosten horretara, debagoienean zer nolako erabilera egiten dugu energiaz, diagnostikoa zen, pentsatzen dut abia puntua zein den ezagutzeko, gerora planteatuko diren estrategiak eta adosteko edo definitzeko, zein da egoera gure, baiaran gure kasuan? Laburtu daitekeola. Gako nagusiak. Esanez, energia asko konsumitzen dula debagoienak, eta asko edo gutxi jakiteko bena izaten da ingurukoekin konparatzea. Gipuzkoako mediatik gora, Euskal Herriko mediatik gora. Orduan, realidade bada, horko zatiketa edo energiaren gazta tipiko hartuko balen bagendu, 1/2 industriak konsumitzen du, 33 gutxi gora bera garraioan juten zaigu, 9% etxe bizitzetara mugatzen da, eta azkeneko 8% zerbitzu sektorea konsumitzen du. Orduan, diagnostiko aldetik hori izango litzateke nabarmentzekoa, eta gero teknalearen txostenean zati garrantzitsua dauka eskualdeko telatuen ahalmena neurtzeko ideiak edo asmoak. Hortik ikusi duguna izan doa, eskualdeko egokiak diren telatu guztietan plaka jartze balin baditugu, eskualdeak konsumitzen duen argindarraren 48% lortu daitekela. Oso ondo dago, guk ez gendun espero halako emaitza lortzea, gertatzen dana da, telatu guzti horiek, edo ia denak, esku pribatuetan daudela, edo herritarren eskuetan, edo eta enpresen eskuetan. Beraz, urrengo urtetarako erronka bada, ikustean nola aktibatu ditzakegun ahalmen guzti hori, nola lortu dezakegun honetara gehitzea bai herritar gehiengoa eta baita enpresa gehiengoa ere. Horrari gara ikusten hainbat taula, txosten horretakoak, herri guztiak hartu dituzue kontuan eta nola eginda neurketa hau? Herri. Azkenean, udalsareako datuak hartu dire iturri, udalsareak herri bakoitzari ematen dizkio hainbat datu beraien isurketak kalkulatu ahal izateko. Orduan datu horiek kontutan hartuta, eta gero osagarritu egin dira bera egindako konsulta batzukin eta oinarri hartuta kalkulatu da herri bakoitzaren bai kontsumoa eta bai isurketak. Eta gero hori jakin da eskualde guztiaren datuak ateratzeko moduan izan gara. Teilatuen kontua aipatu duzu, hori izango da edo izan daiteke gako bat etorkizunera begira? Bai, gako asko daude. Bai, azkenean oso arazo komplexua da. Bai, nik teilatuena bada, baina nik aldaketa kulturalaren gakoa jarriko nuke mailan gainean. Izugarri kostatzen zaigu aldaketak egitea gure gizarteari, ibilbide baten goaz azkeneko hamarkadetan, eta orain esaten digute derrepentian, gure bizi baldintzak mantendu nahi baldin baditugu,
bestea ekonomikoak edo erosotasuna, baizik eta benetako bizi baldintzak, etorkizuna gure espeziea nahi baldin badu aldaketa batzuk eman behar dela. Eta hori egiteko preste gaude, hori da hurrengo urteetan landu beharko duguna. Lan deixente izango dut aurretik horrekin. Elenak murrizketa aipatu du, murrizteko aukerak badaude? Bai. Etxe bizitza sektorean, hor grafika baten ikusten da, eskualdean egindako zertifikatu energetiko guztiak eskatu ditugu, eta daudenak, 80% kokatzen dira, 3 maila bajuenetan. Horrek esan nahi du, ia testimoniala dira, A, B eta C izkiak, orduan, hortik gora igotzeko aukera deixente dago. Gaur egun dagoen teknologiarekin ia etxe bizitza neutral lortu daitezke. Horretara pixkanaka hurbiltzen joan beharko gea, baina horre ere ibilbide luze dago indikita. Ibilbidea badago. Tira, gero saioaren ostean, eta behin datu hauek guztiek aurkeztuta, hausnarketa saio bat egin zenuten, iritzi trukaketa bat, hainbat eragile eta herritarrekin esan moduan, ze ondorio ateratzen dituzten, edo lan lerroak ere zein izan lehizken argi ikusten da, adostasun bat badago, garrantzia ematen zaio kontu honi? Nik uste dut, alde batetik, datuek eurak erakusten daue, transizio energetikoarekin lotuta zeintzu dien sektore garrantzitsuenak ero izango dienak. Batetik egon giltzake aipatu daun bezala aritze, industria daukogu hor, kontsumitzaile potente bezala, gazta zati handi bat berak hartzen dauena, gero egongo litzake garraioa mugikortasun eredua hemen daukaguna, eta gero etxe bizitza, zerbitzuak, eta horrekin lotuta baita herritarron bizi ohiturak eta kontu horri. Nik uste dut hori bada ondorioa, zeintzuk izenbiko dien behintzat landu biherko eremuak, gero beste bat aritzeke aipatu dauena, baina beste da aldaketa kulturalaren ideia hori. Hemen nik uste dut bastante konsenso dauela, ero badauela sentsazio nahiko orokortu bat eragileen, eta honetan ari dien pertsona desberdinen artien esaten dagoena, erronka kolosal baten aurrien gazela alde batetik, baina gero beste alde batetik horren inguruko pertzepzioa ezagutza, benetako urgentziaren da garrantziaren osin hori ondi ez dagoela zela baitz sustraituta gure mentalidadietan, gure bizioituretan eta barrai. Badakigu, ongizate maila altuko eskualde baten bizitzeko sortia daukagula, eta bizigare ongizate eredu baten dinamiketan, azkeneko hamarkada luzien. Honek eskaketan dauz egurutik ongizate eredu horren hainbat elementu aldatu biherrizetie, mugikortasuna da bat, baina ez da gauza simple bat. Ez da bakarrik autobus gehiago jartie, baizik eta elikaduruz estimak inagoen lehike lotuta, industria entolamenduak inagoen lehike lotuta, gure bizi ereduak egon lehike aixialdi, gure munduan egoteko daukogun modu horrekin dago lotuta, orduen aldaketak horrek oso konplejoak dien aldaketak dira. Orduen badau konsensu bat esate baterako, sensibilizazio arlo horretan, pedagogia egin eta pixkatez ohituren gure herritarron ohitura aldaketa horretan eragitie badala elementu oso importante bat, ezta? Tira, herritarrek orduan zer egin dezakegu honetan? Nik uste dut herritarrek egin bideoina da, lehenengo eta behin, bintze kontzientzia hori hartu, eta bakoitza dagokizon esparruen, aldaketa horrek egiteko aleginien hasi. Egixe da, askotan fokue jartzen dela olako gaietaz ari garenien, iraunkortasunakin lotutako beste askokin bezala energiarekin baita, herritarren ganda. Egixe da, herritarrak badaukie honetan zerragina. Gainera, herritarrak ez di bakarrik etxietan bizi garenak, baizik eta herritarrak gare udalgintzan ari dien protzan horrek, herritarra dien enpresak kudeatzaileak, orduen nik uste dut hor herritarren lehenengoko urratsa dela kontzientziazio horretan inplikatu, norbera bezala eta ez, zure inguruan baita hori edatzeko alegin hori egitea, eta gero bakotxai dagokion arluen, bai bizi pertsonalakin lotutako arluetan, ez dakit gure etxe bizitzen eraberritzeak gure etxe bizitzetan aritek esan dago ez, teiatuetan plakak jartie, izen lehikiela, badala, soluzioaren zatitxo bat, ez soluzio bakarra, baina bai zati bat. Soluzioen partero gai asko bai daz lotuta gure bizitza pertsonalakin, gure autu pertsonalekin, guk ze kotxe erosten dugun, ze eraberritzen mota egitea gure dugun olako elementuekin. Poliki-poliki importantzia baita, horretan aritzi, ez da. Tira, hau bazan, saio hau bazan, fase baten amaiera moduan, esan duzuzuk aritz, urrengo hilabeteetan lanean jarrituko duzue, zein izango dira lanindo nagusiak edo urrengo urratsak? Nik bi botako jut eta zu beste pilak.
Lau dira orduan. Bai. Bueno, hasiko ginake komunitate energetikoekin, esan bezala, ez dugu aipatu, baina komunitate energetikoak izan dira aurreneko fase horretako ardatz bat, eta aipatu bezala, 3 sortuta daude, beste 3 agian bidean izango dira, pardeletan daude, jaio berria dira, orduan orain lortu behar duguna da komunitate energetiko horiek indartzea eta aurrera egitea. Beraz, horretan jarraituko dugu, hor ere esan behar da, Espainiako IDAI institututik diru laguntza bat lortu dugula, eta gure helburuetako bat ere bada, kanpoan izan daitezken diru laguntza bat eskualdera ekartzea, hemen gauzak egin ahal izateko, beraz, albiste ona da, eta horrek lagunduko gatu komunitate energetikoen lan lerro hori indartzen eta gauz gehiago egiten. Eta bigarren, nik aipatuko duten bigarrena, izango litzateke mugikortasuna. Bai, askotan aipatu izan digute, bai, energia zabiltzate, baina ez duzu ezer esaten mugikortasunaz, bueno, uste dugu aukera dagoela, eragile ezberdinak aipatu digute azkeneko hilabeteetan mugikortasuna lantzea interesgarri izango litzatekeela, eta ikusten dugu ere eskualde mailako proiektu bat izan daitekeela. Badaude proiektu batzuk, igual herrian, eremu naturala izango dutela, garraio izan daiteke eskualde eremuko proiektu natural bat. Eta beste biak, Elena? Horrekin lotute beste hildo importante bat urrengo hilabeteetara begira izango da sensibilizazioen arloa, esan dugun bezala, mundu ikuskeretan eragin gure dugu, pertsonen ohituretan eragin gure dugu, eta apur bat, transizio energetikoaren beharraren nozio hori indartu gure dugu eskualde, herritar eta eragileen artean. Hor badu konsensu oso zabal bat eskualdeko eragile askoren artean hori lehen mailako erronka bat izan bidala, hortik eta gero, abia puntu horretatik, bestelako hainbat proiektu bultzatu alizeteko. Nolabait hor talka egiten da, gero bultzatu gure dien arlo horretan, komunitate energetikoetan jentiek izen eman duizien baita, aldez aurretiko horren garrantziaren lanketa bat itxek balixo dago, ezta? Hori izango da beste hildo importante bat, sensibilizazioa, eta azkenik, bai pentsetagako baita, esan dugun bezala, erronka oso konplexua da, energia ereduaren eraldaketan, arlo guztiak, bai gizartearen eta bai ekonomiaren arlo eragile eta guztiak zeharkatzen dituena ertz batetik besteraino, eta orduen aldaketa oso sakonak egin beheko die, bai enpresari lotuteko arloetan, baina baita lurralde antolamentuari lotuteko arloetan, sortu biko izan dugu bezala sujeto barrixak, bai, traksionako dagoenak apur bat eraldaketa guzti hori, eta salabait bai pentseta jaku lurraldiei, eta gure kasuen eskualdi bai toketa jakola momentu historiko honetan, urrengoko urte luzietako, bai epe luze bateko begiradakin erabaki estrategiko sakonak hartzia, bai oin hartzen ditugun erabakixek, nolabait baldintzatu lekie transizio honetan gure eskualdi zela kokatuko dan, zelan izango dan gure ongizate ereduak zen norabide hartu lekien, gure enpresen lehiakortasunak ze gaitasun garatu ahal izango dauen, eta bar, Orduen, olako estrategikoen erabakiak hartzeko une baten, bai pentsatu jaku ireki bidala nolabait plaza bat, erronka, energiaen erronka sakon ulertzetik abiatu, gizarte eta komunitatea alduntzearik eta sakon bat egitetik abiatu, eta nolabait aldaketa sakon horreik emateko oinarrizko akordioak, adostasunak eta hartzeraineko bidea egitera, bai? Orduen pixkat, norabide horretan, ari garena da diseinetan, momentu honetan oso astapenien eta gainera oso sukalde lanien ondio, baina eskualdeko transizio energetikorako akordio horrek landuko dien deliberazio prozesu bat, bai? Eta prozesu horretan, gure planteamendu izango litzake eskualdeko arlo desberdintako eragileek elkarrezketan jarteko espazioak sortzie, adostokiak diseinau eta garatzie, eta esan duen bezala, transizio hau, zela egin gure dugun, ze baldintzatan, ze modelotan, ze zertu dien kontuen hartu biherreko dilemak ero aukera, elkarrekin diseinetako ariketa bat izango da. Erronkak ez dira nola nahikoak, ari zarete, bidea egiten poliki-poliki, eta tira jarraituko dugu zuen pista nola ez. Mila esker bisitarengatik. Zuei. Zeuri.